Autobusa ez zetorren. Joan eta etorri adiz trinkoak lehen aldian. Aupa, ondo zabiltza? Saio honetan gertatu zaizkizun pasadizoak kontatuko dituzu. Baina lehen bizi, lehengo astean gertatu zitzaidan pasadizoa kontatuko dizut nik. Ikastaro bat eman behar nuen Iruñean eta haraino trenez joatea erabaki nuen. Baina, geltokira iritsi nintzenean, zorte txarra izan nuen. Trena oso berandu zetorren, eta urduri jarri nintzen. Korrika etxera joan eta autoz abiatu nintzen Iruñerantz. Oso eguraldi txarra zegoen, eta bidean poliki-poliki nindoan. Ordainlekura iritsi eta autoa matxuratu zitzaidan. Azkenean, enuen ikastarorik eman. Zuri ere, gertatu altzaizu horrelako pasadizorik zure joan etorrietan. Eguraldi txarrak arazoak sortu ditu Euskal Herriko errepideetan. Lekuko batzuen iritziak entzungo ditugu. Ze esango dizuet ba, ni lasain entorren, baino irratian entzun dudanean asko haserretu naiz. Ia egunero dago istripu bat errepide honetan. Ez dago eskubiderik. Gaur laneak inoa zen eta autoiadak ikusi ditugunean buelta eman behar izan dugu. Orduan gaur itxetikan lan egin beharko dugu. Joan eta etorri adiz trinkoak lehen aldian landuko ditugu gaur. Gogoratu, adiz trinkoek informazio guztia hitz bakar batean ematen dutela. Aspektua, aldia, horregatik esaten dugu trinkoak edo sintetikoak direla. Puntukariak dira, hau da, ekintza puntuala adierazten dute. Joan eta etorri adiz trinkoak nor motakoak dira. Baiezko esaldiak honela osatuko ditugu joan eta etorri aditzekin. Izena, nor kasuan, singularrean edo pluralean, eta gero, adiz trinkoa, singularrean edo pluralean. Ikus adibideak. Nire trena oso berandu zetorren. Gu lanera gindoazten. Baina autoilarak ikusi ditugunean, buelta eman dugu. Ezezko esaldiak berriz, honela osatzen ditugu. Izena, nor kasuan, singularrean edo pluralean, ez partikula eta aditza singularrean edo pluralean. Adibidez, atzoko bezero hori, etzioan oso eroso taxian. Atzo, iturriko ura, ez zetorren garbia. Jarri aditz egokia. Kalean nire irakaslea ikusi nuen atzo. Pozik, zioan kantari. Gu lanera gindoazen, baina autoilarak ikusi ditugunean, buelta eman dugu. Atzo, iturriko ura ez zetorren garbia. Atzoko bezero hori ez zioan oso eroso taxian. Zakur batzuk galduta ikusi nituen. Ez zioa zen inorekin. Joan eta etorri adiz trinkoak lehen aldian baiezko esaldietan. Joan eta etorri adiz trinkoak lehen aldian ezezko esaldietan. Joan adiz trinkoa lehen aldian. Etorri adiz trinkoa lehen aldian. Ondo ibili eta beste bat arte.